Ni ustez oso, oso batura bueno, etorkizun opareukoa da, ze azken batean biltzen dugu enpresetako mundue da informatiko mundue eta gaur egun lan munduen bueno, ba, bakarrik enpresaritza ikasten baduzu edo bakarrik informatik ikasten baduzu beti faltatzen jatzu bueno, ba, beste mundu horren ikuspegi ze. Karrera hau aukeratu nuen ba, aukera zabala eskaintzen duelako. Azken finean bi mundu nahiko ezberdin batzen ditu eta hori gero etorkizunari begira ba, lan mundura sartzen zarenen gauza ezberdinak egiteko aukera ematen dizula ere pues, ona da, ez? Ona iruditzen zait eta horregatik aukeratu nuen batez ere karrera hau. Hiru profil ezberdineko jendea ateratzen da. Ba, enpresaritzan lan itzen jardunak, gero beste batzuk, bueno, ba, informatiko lan itzen dagoena eta gero ja, ba, guk bereziki bultzatzen duguna eta da, bueno, hoiesen bizen bature, ez? Da, gaur egun esan lez, ba, da eredu bat asko eskatzen dana. Bi karrera batera ikastea, edo bueno, badirudi egiten aizela enpresa munduko karrera bat guztia, ez? Ta ingeniaritza beti pixkat gogorragoa ematen du. Baina bueno, azken finean ondo konpenetratzen die, ze asignatura praktiko batzuk sartzen dituzte beste teoriko batzuekin, eta bueno, ikasteko modua ere pixkat dijo bateratuta. Ez dezu ez guztia ikasi behar semestre baten, edo dana proiektuak, pixka bat ekilibratuta dago karga. Bultzatzen dugu ba, taldeko lana, ze bakigu ba, enpresetan beti eskatzen dela ba, taldeko lana. Eta beti monda ba, enpresaitzen eta bueno, baita informatikan be, bultatu inda bueno, ba, bakargako lana, baina gehu hasi-hasiatik ikasle guztiek badaukiez euren hiru pertsonako taldie, da sei pertsonako taldie, ba hasiatik, bueno, ba ohitura hori hartzeko. Pentsa behar da, eliteko unibertsitatea dela, da hemen ez dela ezer oparitzen, baina esan lez, hauxe erronka bat da, eta erronka guztiek, bueno, ba, euren abantaiak be, ba, badar, ez? Karrera hau egitea pentsatzen ari diren hoi, nik animatzen diet, edo animatzen dizuet, ez? Karrera hau egitea, ze azken finen, ba hori, irteerak zabaltzen dizkizu, gauza asko ikasten dituzu, bai lan moduan, bai pues, ikasten ari zarenari buruz, ez? Enpresari buruz, ingenieritza informatikoari buruz, azkenen jakingo duzu programatzen, eta baita ere enpresa bat zuzentzen, eta hori importantea da, ze gauza desberdinak die, baina batera ere erabil daitezkeenak.